17 hilabeteekin denok harrituta gelditzen dira gure haurra jaten ikusten denean. Niri ama izateak aldatu nagoena da dena. Aitatasunak aldatu nau batez ere lehentasunak. Niri amatasunak pasan hau gorputz osotik. Gorputzetik hasita, pentsatzeko modua, sentitzeko modua, dena eraldatu zait. Bai era fisikoan, bai nire bizitzarekiko dudan jarrera. Orain nire aurra da nire lehentasuna eta nire bizitza asko aldatu du. Baina prozesu oso polita, egia esan. Zuretzako denbora bilatzea, ez? Nire ustez beti egonda zailtasuna, aitatasunaren inguruan. Alden bezala loitea eta deskantzatzea, batez ere hori. Da sentitza epaia eta bakardadea. Gaur egun, nire ustez, gaude gizarte oso protekzionista. Gizarte machista eta homofobo batetan gurasoen erronka erotu on bat esatea da. Zaila da, baina hori zen behar da. Pixkat momentutxo espazio horiek izatearen zeltasun hori azkenean zure alabarekin zaudelako denbora guztian. Zuretzako denbora aurkitzea. Zure lehentasunak aldatzen direla eta orain zure aurra da lehenengo posizioan. Sakrifiziorik handiena? Nik uste dela txipaldaketa bat. Hortarako prest egon behar zera, nik uste, ez? Alde batera uztea heldu moduan ditugun, aixi mota batzuk edo egiteko modu batzuk eta jetxi aurren planora, ez? Eta aurrek dazkaten beharrak in situ dira. Hemen eta orain, gorputzarekin oso lotuta, jolasarekin oso lotuta. Eta zure hobiak eta zure beharrak, beste lokuan daude. Emozionalidaderekin oso lotuta eta aurrei tokatzen zaie jasotzea. Eta guri tokatzen zaigu ematea. Orduan da emateko prest egotea, ez? Eta hor balin bazaude, momentu batzutan gogorragoa da, baina, Batez ere, beti gaudelako gure umearekin, bere zaintzak azkenean behar du zure 24 orduko arreta, eta hortan, era naturalean galtzen duzu zuretzako zuzentzen duzun denbora. Nire ustez, gaur egungo gizartea nahi du guraso izan baino lehenagoko bizitza izatea, zure denbora librearekin, zure azken finean askatasunarekin, eta batean agertzen dira aurrak eta ezin da, ez bizitza berdina mantentzea, eta orain ikusten da, inguruko kasutan, frustrazio puntu batzuk, ez? Eta gero bestalde batetik baita ere, zailtasuna handia dago nire ustez, gizarte gogor, kompetentzia handia dagoen gizarte honetan, heziketa konkretua ematea. Saririk handiena nire alaba da, ez? Beraiekin denbora inbertitzea, bere evoluzioak ikustea, nola hasten dira lehen mugimenduak egiten, lehen irribarreak. Esperientzia honek ekartzen dizuna da, berriro bizitza ikustea, beste ilusio batekin, momentu txikiak garrantzitsuak dira, familiakin denbora pasatzea. Altzen direnean edo ibiltzen direnean, hori da niretzat izugarrizko esperientzia. Jaiotza tasa baxua dago hemen eta orain, baina perspektiba pixka bat zabaltzen balin badago, inoiz baino jende gehiago bizi da lur planeta honetan, eta ez da jasangarria hainbeste ume berri egotea. Beraz, egia da, daukagun bizi moduan hemen eta orain, ez dela erreixa, ama izatea edo aita izatea, ze geroz eta beranduago emantzipatzen gara. Bai izateko moduz eta bai ekonomikoki, orduan horrek asko komplikatzen du gurasotasuna. Batez ere, eragozpen ekonomikoengatik, ez? Azkenean esan dudan bezala, bizitza asko igo da, geroz eta luzeagoak dira ikasketak, orduan baita lanean, estabilitate bat lortzen duzun arte, denbora pila bat pasatzen da. Beste lehentasunak daude, eta bestaldetik ez da hain normala gaur egun 35 edo 40 urteekin seme alabak izatea. Gure kasuan adibidez, nik
39 urteekin izan dut nire lehen aurra. Etxe bat erosteko zailtasun pila bat ditugu, batez ere gure lanetik gertu, kontziliazio arazoak, orduan horre guztiak eragiten du, geroz eta gehiago bikoteek luzatzea, edo atzeratzea pauso handi hau, konstienteki. Eta ez da ez dugula ama edo aite izan nahi, baizik eta ezin dugula ondo mantendu, edo gure bizitza ritmoa ezin dugula bateratu ume bat izatearekin batera. Gaur egun oso, orain dela aste bat irakurri nuen, etxetik, gure gurasoen etxetik joateko urteak 30 urtetan dago. Horrela izan da, oso zaila da, 30 urtekin etxetik joan, eta 30-34 urtekin guraso izatea. Bai, egia da, nire ustez egoera ekonomikoak zaila dira, eta ez dago koltsoi ona guraso izateko, ez? Neurri asko falta dira oraindik emakumeak ama izatearen bestera batean disfrutatzeko, ez? Ez bakarrik gelditzeko, justo haurdunaldiaren ondoren daukezun periodo hortan, baizik eta gure kontziliazio neurriak urteetan zehar ere bermatzeko. Osea, izateko pixkat balantze hori, ez? Ez daudela kontziliazio neurriak eta hor ere zerbait egin behar dute. Ezin gehalako izan amak eta profesionalak maila berean. Eta ezin dugu lan egin amak izango ez bagina bezala, eta ezin geha amak izan lanean egongo ez bagina bezala, ez? Hor dago nire ustez gakoa. Idealen alizateke ama izateko, ama izan nahi izatea. Tamalez ez da beti horrela, ez? Eta leku askotan ez da horrela, zuzenean. Eta batzutan ama izan nahi dezu eta ez dator. Segurazki garrantzitsuena da erantzunkizuna eukitzea. Bai. Dirua behar duzu eta ez dakit erosotasun bat lan batekin eta, ezagorri gehiago behar ditugu. Pertsona bakar animatzen baldin bada aita edo ama izatera, behar dezula laguntza sare bat, ez? Nik hor ikusten dut gehiago, behar hori, ez? Azkenean prozesu gogorra da, polita da, baina beti beharrezkoa da norbaiten laguntza izatea. Ez daukat beldurrik etorkizunari buruz, baina egia da asko eskatzen nautela klima aldaketa eta adimen artifiziala. Eta hor ikusi behar dugu nola inpaktatzen duen gure bizitzan eta gure gizartean. Bai, beldurrak. Azkenan hau honi buruz pentsatzen duzu, ez? Gaineran zure inguruan ikusten duzunean jendea hasten dela erabaki hauek hartzen, bai, bildurra duzu. Gainera, urte honetan 30 urte bete nituen, eta ez daki zergatik, ez hasten zara pentsatzen zaten zu, igual, momentua da, ez da momentua, eta etxean, nire neskalagunarekin hitz egiten dugu, eta esaten dugu, zer, bai, ez, ni beldurrak ez ditut. Nik ez dauket beldurrik nire alabaren etorkizunari buruz. Eta gaur egun badago kontzientzia handia generorekiko eta sexuarekiko. Neri beldurra ematen didana da azkenean gizarte patriarkatu hontan bizi garela oraindik eta alaba bat izan da, uste dut lanketa pila bat egin behar degula oraindikan gizarte bezala, nire alaba bai libre izatea eta baita seguru egoteko. Horan beldurra bai, zen igual iristen da, igual beldurra ez da hitza, baina erreflexio handia daukagula bai. Nere semen etorkizuna zalantzaz beterik ikusten dut. Uste transizio garai batean gaudela, dena dago oso hauskor, klima aldaketarekin ere baita, beraz, uste erronka bat belin badaukagu momentu honetan gurasoak dela aldaketarako preste egotea gure seme-alabak eta baliabideak eukitzea sormenarekin zerikusia handia dutenak, ez? Bereek sortu beharko dituzte erantzun berriak etortzen diren erronkei. Urrengo belaunalditan okerrera joango da? Ez, nire ustez ez, gauzak aldatzen dira. Hemendik 30 urtetara ez dakigu, igual egongo da berriro beste boom bat. Biziko dugu, dena den. Amatasunitza erlazionatzen dut, familiarekin. Niretzat hori izango litzateke familia eta zoriontasuna. Zainketa eta heziketa. Nik aitatasun hitza erlazionatzen dut batez ere heldutasunarekin, zintzotasunarekin.
eta ikargarrizko bertigo eta aldi berean esperientzia ikargarriarekin. Amatasuna nik lotzen dut disponibilitatearekin, ematearekin. Beitu, zenba gauzak ikusi dituzu? Zenba gauzak ikusi